Argiaren podcastak. Don't know much about history. Don't know much biology. Don't know much Hau, oroimen histerikoa da. Historia diren istorioek txoratzen gaituztenon podcasta. But I do know that I love you. And I know that if you love me too, what a wonderful world this would be. Don't know much about you. Ze posase ondo dena, ze polita, oporrak amaitu dira, bastan garaia, egia esan. Txankleta usaina desagertzen hori da, eta berarekin batera reggaeton zerrenda amaigabea, txoria kantari daude, langileok lanpostura itzuli gara, eta erregeak ez, alakorik ez dutelako, alegia dena bere lekuan dago, amen, zu hor, eta ni hemen. Bai, kaixo, ikusten dut pozik lanera bueltatze. Pozik gehiago eskatu galtzaio bizitzari. Bai, orduan zuzera hori ez, lanak askatzen gaituela uste duten horietakoa. Langilea asalariatua gara. Bai, hori hauts bitzeko batean ez zuen jartzen? Lanak egingo zautu libre? Bai. Bai. Beste batzuk ez gara iritzi berdinekoak. Ez? Ez. Eta esklabotza kontzeptuaren apropiazio lotxagabea egiten dugu. Hori bazi, gainera, historiari begiratuta, zorioneku izan beharko ginen. Hori da, bai. Ez? Baina, bueno, oportatik bueltan gauden hontan, pues aprobetxatu dugu, ez, esklabotzari buruz hitz egiteko. Betu, zondazo freskoa, hola, aleitzeko itzulera. Hori da, zehazki, ies egindako esklaboi buruz, eta zehazkiago, estatu batuetako hegoaldeko plantazioetatik, ies egindako Hau da, dei bat, esklaboi buruz. izkutukoa, jendeak opor egunen osteko lehen egunean, absentismo laborala praktikatzeko, ja, martxaiteko. Edo ez. Ez? Ies egin dezaten. Batzuk, zu bezala, batzuk plantazioan guztua daude. Bai, jende xea, ez gu burgesok. Orduan, hasiko gara ja, bueno, Ezu? historio konkretu batzuk kontatuko ditugu, baina badago, ez dakit nola esan, fenomeno bat, mugimendu bat, Underground Railroad izenekoa, ez, lurpeko burdin bidea, eta hori izan zen 19. mendean, hegoaldeko estatu batuetako plantazioetatik, iparraldeko estatuetara, edo Kanadara, ez, afroamerikar esklaboi eslariei laguntzeko antolatu zen ezkutuko sarea, ibilbide sarea. Hango mugalariak. Hori da, bai. Milaka esklabori ies egiten lagundu zien mugimenduak. Hoietan ezagunena Harriet Tubman bera izan zen. Uste 1848an egin zuela iesi, gero mugimenduko buruetako bat izango zen, eta uste dut beste 9 aldiz egin zuela bidea. Atzera eta aurrera beste esklabo batzu laguntzeko. Eta gainera, esklaboak hori ez, ies egiten laguntzeaz gain, pixka bat mezu abolizionista edatzen ere lagundu zuen hori ez, lurpeko ferrokarril honek. El ser negrito es un color. Lo de ser esclavo no lo trago. Me tiene frito. Tanto trabajar de sol a sol las tierras del maldito señorito. Los compañeros piensan igual. Ferrokarrila esan dugu, baino etzen literalki ferrokarril bat, zentzu metaforikoan ditu zioten horrela, eta azkenean askotariko bideak eta metodak erabizituzten, eta horietako batzuk oso bitxiak, eta Henry Brownen historioa kontatuko dugu. Henry Brown edo bere burua postaz bidali zuen esklaboa. Bere burua. Bai. Aurrena burua, gero gorputzak... Gorputz osoa, buruari pegatuta. Bai. Vale. Henry Brown izeneko 15 urteko esklaboa, tabako sail batean lan egiten hasi zen, 1830an, Richmonden, Virginian, beraz hegoaldeko estatu batean, egun batean, Nancy izeneko esklaboa ezagutu zuen, alboko sailan lan egiten zuen, eta bueno, ezkongaialdi laburraren ondoren, eta bi jaben
baimena lortuta, noski. No, ze jatorrak. Bai, elkarrekin ezkondu ziren, eta 1858rako ja, bikoteak 3 seme-alaba zituen, eta laugarrena bidean zen, baina Nancy eta 3 haurrak esklabo salerosli bati saldu zizkion jabeak. Bai, baimena eman, baina gero... Bueno. Bai. Eta lauak Ipar Karolinara eraman zituzten, eta, bueno, momentu hortan galtzeko ezeret zeuzkanez, Henry Brownek kostala kosta askatasuna lortuko zuela erabaki zuen, eta horretarako plan berezia bururatu zitzaion, eta hasieran esan dugun bezala, bere buruaz postaz bidaliko zuen Filadelfiara. Ni ere oporren astean pixkat erdituta nago, Bai. Filadelfia. Gazta bezala. Bai. Orduan, bidalketaren abia puntuan, konplize bat zeukan, eta helmugan beste bat, ez? Eta Richmonden Samuel Alexander Smith, abolizionistarekin jarri zen harremanetan, askatasuna ja aurrez lortua zeukan esklaboi baten bidez, eta Smithi 86 euro eman zizkion, ez bere lanagatik ordaintzeko, baizik eta operazioaren gastu guztiak, ez? Ordaindu alizateko. Claro, pisuz pasatuko zen. Bai. Nes? Bai, hegazkinek ez zegoen, baina bestela ezingo zuen hegazkin barruan eraman Bai. maletatxoa. Kontua da, Philadelphia Anti-Slavery Society elkartearekin hitz egiteko eskatu zion, eta horrela kidetako batek, ez, elkarteko kide batek, bidalketa onartuko zuen. Eskutitza ez, kaxa ondixago bat behar izan zuen. Bai, nolakoa? Metro bat luze, metro erdi zabal eta ia metro bat altu. Ez da oso ondia ere, Ez? Hor barruan sartu zen Henry Brown, 1859ko martxoaren 23an, Smith igorleak Adams Express konpainiaren bidez eta Filadelfiako elkarteko buru James Miller McKim izenean, ez, bidali zuen paketea. Barrutik oial lodi bat jarri zioten, forratuta zegoen kutxa, kolpeak eta lehuntzeko. Eta Brownek gaileta gutxi batzuk eta urontzi, ez, urez betetako ontzi bat ere eraman zituen, hori ez, 27 orduko bidai luzea zeukalako. Gurdiz, trenez eta lurnontzi bidez. Bai. Orduan, martxoan 25 goizaldean iritsi zen, makinek eta elkarteko beste zenbaikide kutxa zabaldu zuten, eta Brownek esandako lehen hitzak zer modu zaudete jaunak izan omen ziren. Bueno, eskerrak ez zutela AliExpressetik bidali, ez da? Ez dakit. Bestela gaieta batzuk gehiago beharko zituen. Eta Amazonek bidali ezkero? Amazon, bueno. Oie, que hemen publizitaterik ez lapurro jai. Ja berandu da. Bai. Kontua da Henry Box Brown, izen hori jarri zioten, Box. Bueno. Kaxa, bai. Ez originala. Bai. Abolizionismoaren bihurtu zen, ez? Eta itzaliak ematen hasi zen, batetik bestera, baina 1850an Fugitive Slave Act edo esklabo ieslarien legea delakoa onartu zuten. Horrek esan nahi zuen, iparraldean, hau da, ja aske ziren esklaboak harrapatuz gero, jabeari hegoaldera itzultzen zizkiotela. Orduan, hori ikusita, Brownek berriro ere ihes egin zuen, Londresera kasu hontan, hori, beldurzelako atzera, ez, Virginiara plantaziora eramango zutela, hori da. Eta ez zuen gogo handirik izango. Ez, segurena. ez dakik guzeragatik, baina hori da, bai. Inglaterran hasieran jarduera abolizionastarekin jarraitu zuen, baina ja urte batzuetara militantzia baztertu zuen eta lan esan dezagun etekintsuagoetan hasi zela,
hipnotizatzaile eta prestidigitadore jardun zuen. Sos. Bai. Ez? Zu zeitezu, ni prestiginatzen dut. Zuere erdituta bueltatu zera, Prestidigitadore. Bai. Bai. Berriro ezkondu zen, emakume britainiar batekin, eta egia da, erabakia gogor kritikatu zutela garai hortan, oraindik ere kritikatzen zutela, ez? Brownek ez zuelako, ez omentzuelako aleginik egin bere familia, ez? Jatorrizko familia topatzeko, guztien askatasuna erosteko adina diru ere aspaldi bildu arren. Agian ez zioten alperri jarri, box, ez izena. Ez dakit, baina kontua da ere, esan nahi dut, arazoa ez da esklabotza, eta ez da 1850ko lege hori, arazoa da, Bai. Bi aldiz, ez? Ies egin da askatasuna lortu zuen horrek, ez? Gehiago ez egitea beste batzuk askatzeko. Bai, azalean oso ondo zekin zer zen esklabu izatea eta bere familia espaso. Bueno, abaskalek agian fitxatzeko moduko izango zen, ez? Bere box hori. Bai, endongo bezala, ez? Hori da, boxeko beltza. Bai, hori da. Bigarren beltza. Bueno, kontua da orain beste historio bat kontatuko dugu. Kasu honetan, askatasuna lortu eta gero gertatutako gauza bat. Tennesseera joan behar dugu, 1874 urtean, beraz, sezesio gerra betean gaude, eta batasuneko soldaduak Patrick Henry Anderson kolonelaren plantaziora iritsi ziren, eta bertako esklaboak askatu zituzten, eta tartean zeuden Jurdun eta Amanda Anderson. Senar emazteak ziren, biak Daytonera joan ziren, Ohioko herri batera, eta han langile libre gisa hasi ziren lanean, eta hurrengo urteko udan, gerra zibila amaitu eta hilabete gutxira, jabeoiak, Anderson kolonelak, gutun bat idatzi zion Jurdoni, plantaziora itzultzeko eskatuz, negozioa ez dakigu zergatik, agian esklaburi jatzukalako, gainbehera zetorrelako. Sikiera testuaren amaieran mese bat jarriko zion, ez? Ez dakit, baina badakiguna da zer antzun zion Jurdon Andersonek, ez? 1875ko abuztuaren 7an erantzun zion, bere jabe izandakoari, eta berak Jurdonek idazten etzekienez, gutuna ugazaba berriari, bere ez, nagusi berriari diktatu zion, eta nagusi hori zen Valentine Winters, abokatua, eta gainera abolizionista. Abolizionista, baina jabea? Ez jabea, langilea zen, langilea askea zen. Bueno. Bere, bai, vale. Enplegatua zen, besterik gabe. Beste esklabo mota bat. Guk ja ezagutzen duguna. Bai. Vale, esklabo alaia. Gure esklabotza mota. Eta ark entzun bezala jaso omen zituen, esklaboiak esan zizkionak. Sarreran, Jurdonek dio posten dela, koronela bizirik dagoela jakiteaz, eta, komatxo artean, diot, aldegin baino lehen, bitan tiro egin zenidan arren. Eta familiari goraintziak ere ematen dizkio, hori, ironiaz betetako gutunean. Ondoren, jarraitzen du esaten bizimodu berriarekin gustura dagoela, eta dio Amandari, bere emazteari, Anderson Anderea esaten diotela, eta aurrak eskolan ikasten ari direla. Eta beraz, zenbateko soldata jasoko dudan esaten badidazu, itzultzea komenizaidan ala ez erabakiko dut. Mandi, Amanda emaztea, kezkatuta dago jarraitzen du. Eta aditasunez tratatuko gaituzula ziurtatu nahi du. Horretarako, froga bat eskatzen dio Jurdonek, eta esklabo gisa egitutako urteengatik zor dion soldata ordaintzea eskatzen dio. Bai. Jurdon gure jendea da, Bai. Bizitza petralaren aurrean humoria eta ironia uno dinoi. Bai, orduan kalkulu batzuk egiten ditu, ez? Eta esaten du, zure zerbitzura leialtasun oso zaritu nintzen 32 urtez, eta Mandi 20 urtez. Nik hilabetean $25 jasoz gero eta Mandik astean $2, hori pixka bat ere hor ez dago zorekatua, bai. Arrakala txiki bat da. Bai.
Esan bezala, eta mandik astean $2, guztira gure irabaziak $11.680 lirateke. Hori pastatzarra da, ez? Zenbateko horri gure soldatak denbora luzez atxiki izanaren interesak gehitu behar dizkiozu. Normal. Eta gure arroparen gastuak kendu. Ni 3 aldiz joan nintzen sendagilearen gana. Mandiri hortz bat atera zioten. Eta hori ere kendu dezakezu. Bueno, eta mabi urtetan 3 aldiz medikoarenera. Bai, lujo. Osa, bai, Jurdon bai. tope zeon, Bai. Ohioan, ez, bere lan berrian, Jurdonek larun bat iluntzetan kobratzen zuen soldata, baina Tennesseean beltzek ez genuen sekula paga egunik izan, esaten du. Zaldiek eta behiek etzeukaten moduan. Ziuraski kontu garbitzeguna iritsiko zaie langilei soldatarik ordaindu gabe iruzur egiten dieten guztiei. Hori ironiari gabe hor zuzenean. Bai, juten da, ja, ironia pizka dalboratu, eta ja, Bai. iseka eta trufa... Bai. Eta ondoren, seme-alaben etorkizunari buruz hitz egiten du, Miri eta Jine alabak koskortuta daudela eta ederrak direla dio, eta nahiago nuke hemen geratu eta gozezil jabe bortitz eta gaiztuek alabak lotxaraztea baino. Eta lotxaraztea eufemismo bada, ez? Ulertu dugu da, no? Bai. Bai. Plantazioaren inguruan aurru beltzentzat eskolarik ireki ote duten ere galdetzen dio, jabe hoiari, seme-alabei heziketa egokia ematea baita nire desira nagusia. Eta bukatzeko, George Carter Wilson konterriko arotzari goraintziak emateko eskatzen dio, eta eman iezazkiozu eskerrak nire kontra tiroka ari zinenean pistola kendu zizulako. Ba, oso ondo, Jurdon, oso ondo. Hori, alako jendea bai merezi duela kale bat, eta Esmatia, eta Elkano, eta Manuel Calvo, eta lakoak. Bai, baina, Henry Brownen ez, erabakia edo kritikatzen duten bezala, gutun hau egiazkoa ote den, zalantzan jartzen duen asko egonda, eta dago oraindik. Baina, esan dezakegu egiaztatuta dagola, behintzat Amanda Jurdon eta Anderson Koronela ere existitu zirela. Amanda Jurdon eta seme-alabak ez ziren sekula Big Springera itzuli, jakina da, eta gutuna, bai, birala egintzela berehala lehenik Cincinnati Commercial egunkarian argitaratu zuten, eta handik bihastera, abuztuen 22an, New York Daily Tribune egunkariko horrietara iritsi zen, eta horri ja, edapen handia. Buma. Bai. Esan bezala, bai gutuna eta bai protagonistak zalantzan jarri dituzte, askok, eta abolizionisten asmakizunak izan zitezkela pentsatu zuten bere garaian, baina historialariek datu guztiak egiaztatu dituzte, Raymond Wimbush korolenaren arrastoari jarraitu zion, Raymond Wimbush historialariak, eta ez zuen esklaboak itzultzea lortu, plantazioa, hori, imaginatzen dugu, plantazioa saldu zuen, zorrak itatzeko, eta handik 2 urtera hiltzen. Hala. Bai. Borobil. Eta Wimbushek lortu zuen esklabo jabearen oinordekoekin hitz egitea, 2006an. 2006an. Bai. Eta esan zioten, Jurdon itzuli etzelako oraindik haserre daudela. Ara, eita. Eske oinarri naziak izatea eta humorea, ez da inoiz oso ondo, ez? Ez. Bateragarriak izan, ez da? Ez. Baina bintzat, perseverantzia ere, ez, aitortu behar zaie. Bai, odolaren jarioa urtez urte jarraitu du. Bai. Seguraski endogamiaren Bai. eragina ere Wimbush. izan zitekeen. Eta senarre mazen bidea, beste historialari batek, Michael Johnsonek ikertu zuen, esklabo zerrendak eta erroldak arakatu zituen, eta ikusi zuen Mandik eta Jurdonek 11 seme-alaba izan zituztela. Jode. Jurdon 1907an hiltzen, 81 urterekin, eta Mandi 1913an, eta ark ere 80 urtetik gora zituen hiltzenean. Eta badakigu elkarren aldemenean daudela edortzita, Daytoneko Woodland hilerrian, eta handik ere jendeak ez du zalantzan jartzen existitu zirenik, baizik eta esklaboak, ez? Osea, esklabo hoiak idazten ezekiela eta pentsatzen zuen ez zela gai izango, adibidez, ironia izateko. Eta bere jabe zuriak gaitasun hori zeukala eta
Hala ere, 11 seme alaba eta 80 urte paseak biak ja hil izana, ez da mendeku txarra, Hori da, bere horretan. hori da. Naiz eta ni egia esan onartzen dute, nahiago dudala Tarantinoren Django filman estilatzen den esklabistaekiko metodo zuzena. Hori da, bai. Baina, bueno, Django eta buena... Baina honen metodoa txarra ez da, zer bendikan bere oinordekoak, ez? Oso minuta daude horrekin. Ja, egia esan, hori bai dela azerraraztea benetan, Bai. Eta, bueno, orain beste ies egiteko beste modu bat. Beste metodo bat. Bai, beste metodo bat, eta da igerian ies egitea. Bueno, Eta horre hainbat adibide jarriko ditugu. Adibidez, Martinikan, 1679an, esklabontzi bat ondoratu zen uhartearen parean, eta esklabo afrikar batek, haren iztenik ez dakigu, ez da iritsi, 60 ordu eman omen zituen igerian lehorrera iritsi arte. Horrek esan nahi du, 3 urtetik gora beharko zituztela zuriek, markaura ofizialki berdintzeko. bueno, depende ze zuri, ze uste duzu eta biok Bai, beste 300 urte hildakoaren egiten ordu bete agian, 60 ordu igerian hori ez da mundu ontakoa, Joder. Beste adibide bat, 1830koa, Tyce Davis izeneko Kentakiko esklaboak Ohio ibaira bota zuen bere burua, ies egin nahiren, jabea ontzi batean ibili zen, ari segika, haren bila, ibaian behera, baina esklaboa begien bizatik galdu zuen eta hiltzat jo zuen. Baina Davisek esklaboak Ripleyra, Ohiora onik iristea lortu zuen. Night swimming deserves a quiet night. The photograph on the dashboard taken years ago turned around backwards so the windshield shows every street light reveals a picture in reverse. Still it's so much clearer. I forgot my shirt at the water's Eta urte batzu geroago, 1884an, Europar jatorriko kolono batek Afrikar bat marraztu zuen irudia, irudi batean, igerian zegoela, eta marrazkian ikus daitekenez Afrikarrak Australiar crawl estiloan, eginte zuen igeri. Eta kontua da, Australiar crawla ia 20 urte geroago asmatuko zutela, asmatuko matxo artean, kabila nahi arreba australiarrek berez Polinesia inguruko estiloa edo hartuz. Orduan, horrek guztiak, esan dugun guztiak zer esan nahi du? Ze horiek, kontatutugun pasadiz horiek eta beste batzuk Lee Pitts Jr. igerik eta irakasleak bildu zituen 2007 garren urtean, Black Splash, The History of African American Swimmers, Zipristin beltza, igerilari Afrikar-Amerikarren historia, izenburuko artikulu batean, eta orduan ondorioa da, Afrikarrak oroar igerilari oso onak direla, bikaina direla, eta beltztratulari eta esklabo jabek dirua gatzen zutela, trebetasun horri esker, ez? Bai, normal. Orduan, tratulariek eta jabek, zer erabaki zuten? Horri soluzio bat ematea. Bai. Uretan ies egin ez ezaten, metodo eraginkorrak jarri zituzten martxan, ez? Eta metodo eraginkorrena da, esklaboak beraiek, beltzaik, beldurra. Urari beldurra izatea. Eta orduan, horretarako, adibidez, esklaboak uretan murgiltzen zituzten, iaito arte, eta baita ere uretan bizi ziren, kreatura beldurgarei buruzko historioak zabaldu zituzten haien artean, eta Estatu Batuetan, sezesio gerra bukatu zen 1875ean, esklabotza abolitu zuten, baina ordainetan Jim Crow legeak edo segregazio legeak ere abiarazti zituzten, eta 1880ko hamarkadatik 1975 arte egon ziren horiek indarrean, beraz, beste 1 urte, abolizionetik, eta
Lege horien bidez, adibidez, kostaldeko gune turistiko nagusietan sarbidea aukatu zieten beltzei, eta gerora igerilakoak datu zirenean ere, whites only edo zuriak baino ez, kartelak ipini zizkieten igerilekuei. Eta horla, hori, beltzak eta ura, bikote zaila. Hori da, banandu egin ziren, edo banandu arazi zituzten, eta fenomeno horri, oinarri zientifikoa ematen alegindu ziren batzuk. Oso ondo. 1950 eta 60ko hamarkadetan zenbait ikerketa egin ziren, eta ondorizatu zuten atleta beltzek oroar zuriek baino gantz gutxiago dutela, eta gantzak flotagarritasuna ematen duenez, beltzek ez dira... Bai, beraz... Oso horreza da, ekuazioa. Bai, beltzek ez dute flotatzen. Hori da. Eta tristena da, beltzek sinistu, barneatua izan dutela, eta dutela oraindikan, eta... Bueno, zientziaren, jainko berriaren izenean alako zaldiak esaten dienean, Bai. Egia da, hipotesi horiek berela gezurtatu zituztela, ez? Eta hori zorionez, baino, esan bezala, zoritxarrez, urarekiko beldurra oso barneratuta eta errotuta zegoen beltzengan, eta igerian txarrak direla sinetxita zeuden, eta daude, duela gutxi arte, 2016ko Rioko Joko Olimpikoetan, Simon Manuel izan zen proba olimpiko bat irabazi zuen lehen igeleri beltza. Proba olimpiko bat ez, bi urrezko domina lortu zituen eta bi zilarrezko ere bai. Bueno, baina egiari zor, Simoneren garaipena salbuespena izan zen, ze deno daki oroar, jende beltza oso txarra dela kirol guztitan. Bai. Eskibaloian, boxeoan, errugbian, atletismoko proba guztitan. Txirrindularitzan, Girmaik irabazi du maillot berdea, azkeneko turrean. Mira. Bai, irabazi zuen uztailean, baina hori salbuespena izango da. Edo futbolean, Frantziako selekzioari begira jartzea besterik ez dago, dena txuria diela ikusteko. Bai. Orduan, hor dago zientzia, argitzeko. Argiaren podcastak. Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea babestu nahi baduzu, egin Argiako kide.